Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ongi etorri bigarren kafera. San Juan egun berezi izango da gaurkoa, zalantzarik gabe. Eguraldiak baldintzatutakoa. Herri askotan neurri bereziak hartu behar izan dituzte temperatura altuei aurre egin ahal izateko. Azkenean erre egingo gara sorginak bezala. Nik behintzat atzo aukera izan nuen suaren inguruan salto egiteko eta horrela gaitzak uxatzeko. Nik oraintxe bukatu dudanez unibertsitateko gradua apunteak sutara botatzeko aprobetxatu nuen. Etapa zaharrak itxi eta berriak hasteko garaia baita. Nere ondoan zaudenean, orduak azkarrago pasatzen dira. Ez zaidazu nola ikasten den. Denbora gelditzen ta egunak iluntzen, batez ere inork ikusi ez dezan gure begiek diotena sekretuan. Sua dago gure artean, sua dago. Egia esan, ekainaren 23tik 24rako gau magiko horren inguruan 11 sinesmen daude gure geografiaren luze zabalean. Luzaiden adibidez, hildakoak bidaia ona egin zezan, hil kutxan San Juan egunean bedeinkaturiko landarez beteriko buru oihala jartzen omen zen. Beste zenbait tokitan ekainaren 24an eguna esnatzearekin batera lehen ihintza hartzeko ohitura zuten. Osasunerako ona omen, horregatik asko ziren larrugorritan belarretan etzanda ihintzaren zain egoten zirenak, katarroa sendatzeko erremediorik onena zelakoan. Euskal kondaira batek dio gauerdian 12ak jotzen duen unean errekako ura ardo bihurtzen dela eta harriak ogi. Une horretan erreka bazterretan bazaude, bizitza osorako zoriontasuna lor dezakezu. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Ay, ¿cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam, pa, la, ba, la, ba, la, ba, pa, ra, eh. Pa, pa, la, ba, la, ba, la, ba, pa, ra, eh. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Hala ere, nere sinismen gogokoena hau da gaurko egunez pikondo baten azpian musika tresna batekin jartzen denak berehala ikasiko duela tresna jotzen. Hori probatu behar dut nik berehala. Gitarra, akordeoia, pianoa eta harmonika dominatuta dauzkat, beste batzuk ere bai, agian oboea jotzen ikasteko eguna izango da hor. Eta honi buruz zer diozue? Ekainaren 24a hasten delarik, euren bizitzako maitasuna nolakoa izanen den ezagutuko dute leihotik begiratzen duten ezkongaiek. Zer romantikoa. Oh. Ba, lagun batzuek kontatu didate bermeotarrak Gaztelugatxera oinez joaten direla ekainaren 24an ohitura zaharrak jarraituz. Kepa Junkerak abesti bat egin zion ohitura horri Gaztelugatxeko martxa deiturikoa. Eta gaur egun erromeritan oraindik aski entzuten duguna. Beti pentsatzen dugu San Juan eguna ze gauza txarrak uxatzen dituela, baina efemeridei erreparatuta ekainaren 24az gauza onak ere galdu ditugu, eh? Zehazki pertsona onak. Esaterako, Pilar Zubiaurre. Madrilgo 1920 eta 1930 hamarkadetako kultur mugimenduko eragile esanguratsuenetako bat izan zen, baina ebatsi egin zioten sona izateko aukera, ziur aski emakumea zelako. Pilar de Zubiaurre idazlea gaurko egunez hil zen Mexikon 1970an, 56 urte pasa dira. Bizkaiko Garai herrian jaio zen izen handietatik baztertu zuten intelektual hau, 1884an. Abadiñoko Lebario baserrian hazi zen eta lau seme-alaba zituela egin zuen Madrilera. Valentin de Zubiaurre musikari ezagunaren alaba zen, eta Ramon eta Valentin anaiak margolari sonatuak zituen. Egiaz, jende artistaz inguratuta zegoen Pilar, lagun zituen Juan Ramon Jiménez, Ortega y Gasset, García Lorca edo Alberti kasurako. 1926an beste emakume batzuekin batera Maria de Maeztu eta Victoria Kent besteak beste emakumeen kluba sortu zuen, tertulia kulturalak edo erakusketak bultzatu zituen andrazkoen lehenengo taldea Estatu Espainiarrean. Pilar de Zubiaurre intelektual handia zen, baina gizonek botatako gerizpean geratu zen harrapatuta. Konpromiso handia zuen politikarekin eta inguratzen zuen munduarekin, eta Manuel Azañaren ideiak defendatzeak exiliora eraman zuen, lehenengo estatu frantsesean eta gero Mexikon. Han, ez zion idazteari utzi, eta Eusko Deia agerkarian argitaratzen zituen bere testuak pseudonimo baten pean gehienetan. Mexiko hirian hil zen Pilar de Zubiaurre gaur 56 urte hain justu. Garaiera itzuli eta behin betiko bertan bizitzea erabaki zuenean. Bere ilusioa zen Anboto hori begira lurperatu zezatela eta hala egin zuten. Tximistak ziztaz, goiz eta arrats, haizea norantz, lainoa garantz, baditut mila, min edo grina, 400 gozo, 600 garratz, 400 gozo, 600 garratz. Oi Anboto bizkar zorrotz, erraldoi mendetsu hilotz, goiztik egiten diat hots, emaidakarren eure zati bat, nik hiri bihotz eta hats. Eta ekainaren 24ak ere beste emakume handi bat kendu zigun, Dina Bilbao. Gaurko egunez desagertu zen Karibeko uretan 1997an, triatleta, abenturazalea, ekologista eta feminista izan zen Dina. Aitzindaria izan zen Euskal Herrian triatloian, iraupen eskian, duatloian, txirrindularitzan eta piraguismoan erreferente hutsa. Bere kirol ibilbideagatik egin zen Euskal Herrian ezaguna, baina berandu ekin zien lehiaketei 20 urtetik gora zituela, 1980ko hamarkadan gizarte inguruneak laguntzen ez zuelako. Emakumeak ez zuen ia lekurik kirolean, ez eta bizitza publikoan ere oro har. Horregatik, aitzindari izan zen Dina, hainbat emakume kirolari gazterentzat erreferentea. Iraupen eskien eta txirrindularitzan eman zituen lehenengo urteak, Orbea emakumezkoen taldearen sorreran aritu zen eta ondoren triatloian ere aritutakoa da buru belarri. 100 triatloi baino gehiago egin zituen, beste 40 bat neguko triatloi eta 60 bat duatloi. Berdin zitzaion luzeak ala laburrak izan, etxe aldamenean ala urrutiko lurretan. Erreferente askorentzat eta inoiz Leire Olaberria olinpiar domina lortu zuen ziklistak aitortu du Dinak berak, xaxatu zuela triatloian hasteko lehenengo eta gero biziletan goruntz egiteko. Abenturazale sutsua zen Dina, GPS-rik eta telefono mugikorrik gabe lagunekin Nilo piraguan zeharkatu zuten. Laponian eta Groenlandian eski zeharkaldiak egin zituzten, Ipar lurmuturra Norvegiaraino pedalei eragiten zieten, Artikotik tropikorako espedizio batean parte hartu zuten eta abentura horietako batzuetan Alaskan esaterako izozteak izan zituzten. 1995ean Dina Antiguara joan zen bizitzera Iñigo Ros Iztuetarekin, 1997an Karibeko uretan desagertu ziren biak. Granadara joan ziren eta han 18 oineko katamaran zahar bat erosi zuten. Antiguako etxera barku horretan itzultzea erabaki zuten, Iñigo nabigatzaile eskarmentuduna zen eta Dina igerilari ona. Abiatu eta berehala lemak arazoak sortu zizkien eta irauli egin ziren. Laguntza jaso ondoren bidaiarekin jarraitu zuten, baina ekaitzak harrapatu zituen eta noraezean geratu ziren. Iñigok laguntza eskatu zuen behin eta berriz, baina erreskate taldeak ez zituen aurkitu. Azken sorospen deia ekainaren 24koa da, gaurko egunez. Ez ziren haien gorpuak aurkitu, baina handik gutxira katamaranaren arrastoak bai. Guk emakume hauek aldarrikatzen jarraituko dugu ahal dugun guztietan. Horixe egin du Burutik taldeak ere Amparo Arangoari eskainitako abestiarekin, Fermin Valentziaren kantua euren lanera ekarri zuten duela hilabete batzuk eta gaur elkarrizketa akustikoetan izango ditugu eta kantu hau joko dute gainera. Doinuetatik haratago podcastaren atal berri bat ere iritsi zaigu. Ea ze abesti gomendatzen dizkigun Gartxotek. Eta lehen aldiei buruz hitz egingo dugu Pablo Zurutuzak gidatutako, lehen aldiz berriro sekzioan. Horiek eta kontu gehiago gaur beroak mikrofonak urtzen ez badizkigu behintzat. Bada, entzuleok, goazen ekainak 24 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Nora Gaztañaga Oiarbide, egun on. Nora ni barkatu, Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on, egun on. Xabi Arrieta González, ongi etorri. Egun on, bai. Goiuri Ezeiza ere prest hemen. Prest, prest. Eta hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide. Bagoaz San Juan eguneko bigarren kafea osatzera, egia esan ez oso parranda girotik, musika presente izango dugu, eta bestelako kontuak ere bai. Ekainak 24 ditu gaur, goizak 10:15 ere atzean utzi ditu dagoeneko, eta gu, hementxe bost hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok. Ongi etorri bigarren kafean zarete bai, Naiz Irratian. Ekainak 24 gabon, berrian zer berri, neure malkoz busti. Ekainak 24garrena duela bai, eta Vendetaren kantu honekin, kantu hauekin kaka pixkat emango dut egun hauetan, badira oso garaikoak, udarako gau luzeak, eta hau bera ere, eta Eneko Otamendi zuri galdetu behar dizut, zein den zure maite duta? Ba bira, nere maite duta ez da agian, ez dakit ze maite duta den zehazki, bada hola, sensazio, gazi gozo bat, eta atzo gauean, nere kuadrillako batek, bere musika taldearekin kontzertu bat izan zuen, Hernanin, eta joan ginen kuadrillakoak ikusi genuen, dena, oso ondo, baina, zer da sensazio Gazi gozo hori esaten dudala, ba, bueno, nik nere kuadrillako, ba, honekin ere, ba, bueno, izan nuen beste talde bat, duela, no, izan nuen, daukagu, ez dakigu, egia esan, ba, bueno, ze prozesutan dagoen, ez da nola geratu zen, baina, bueno, esango dugu orain, ba, bueno, bakoitza bere bidea egiten ari dela, ba, musika aldetikan behintzat, eta alde horretan, ba, bueno, sensazio gazi gozo bat sorrarazten dit, bueno, egia da polita da ikustea, ba, nere lagunek zer egiten duten, ba, bueno, ikustea, nik ere, ba, bueno, zerbait egiten badut, ba, beraiek ere espero dut ikustea, eta, ba, bueno, aldi berean, ba, hori, sensazio gazi gozo hori. Noa, zure maite duta? Ba, nik asko maite dut, ekainaren 23an gauean, hemen Tolosan Andra Maria Elizan, egiten den ikuskizuna, bueno, ikuskizuna bera asko maite dut, baina bereziki nik maite dut asko, eta nire lagunek askotan hitz egite du, dantza konkretu bat dala, ez dakit izena, hola da, trentzan dantza, euskal dantzako dantzariek egiten dute nolabaiteko makil batekin erdin, zinta batzuekin Soka dantza ez da? Bai, zinta dantza, ez dakit nola dan, egia Soka esan. dantza da, ez? Ez, igual zinta dantza Bai, izango da. soka dantza da eskutik, bai. Nik esango nun zinta dantza dala uste dut. Bai, ze makiletik zintzilika daudenak Bai, zintak zinta dira, dantza, eta zinta eurek, dantza. bai. Ba, asko gustatzen zait, nik euskal dantza egiten nuen leheno, baina hoi ikastea nintzen iritsi egia esan. eta bai, Oen pena. Bai, bueno, pixkat. Egia esan nik ere bat egiten dute Noaren maite dutarekin, nik egun hauetan beti azpimarratzen dut, ba, bueno, niretzat egun oso berezia dela eta bertan urtero egokitzen zaidala soinu teknikari aritzea. Eta tira, ba, bihar gehiago ere kontatuko dut, baina bai, benetan oso gustoko eguna dut. Zein da zure maite duta, Xabi? Ba, ni beste bandokoa naiz, eh? Nei suaren kontu hori, eski... Ni naiz Gabonetako Ezer ez, Grincha eta Bai. Xabi da San Juanetako Grincha. Ba, eske ez dit, ez da atentzioa deitzen. Ja, ez duzu konektatzen horrekin. Ez. Bueno, hala behar du, aizu bakoitzari gauza bat interesatzen zaio, eta anitzak gara, eta... Dantzaren asuntoa, bueno, a ber, bakoitzak bere kirola, ekitaldi, emanaldiak egiten ditu, ba, eta ni futbola jolasten nun bezala, ba, igual jendeari ez zitzaion gustatzen, ba, nahi dantza horrekin, ez zait gustatzen, baina, bueno, hoi bakoitzan gustu baina suana, hau, denak ikuspuntu berdina ez dakit dauka, no? Ba, nei eski, zero, zero. Laguna Tira, izatu ba. eta ikustea jote da, eta suan ondoan jarri, eta begiak bero-bero ukitzea, nei zero, plan horrek. Bueno, ba, ez da zer gertatzen, ez? Ba, ez zaio gustatzen Xabiri, ez dugu akatuko. Badaude inauteriak gustatzen zaizkion pertsona baita, eta ez da Badaude, ezer badaude, gertatzen. eta ez da ezer gertatzen, ez da ezer gertatzen. Bai, Bueno, sua a bukatu ber, eta hurrengo plana, tope. Ah, Claro, hori bai. Horregatik claro, jaisten ah. Gaua bai. Bai. Baina sua ez. Ados, aizu, ez zaitugu kartzelara bidaliko, momentuz. Nik badut maite dut bai eta ez bat. Gaurko egunarekin gertatzen zait eta Tolosan eskopetero eguna da. Eskopetero eguna alarde militar bat da haren jatorriekin ere erabat ados edo ze aldarrikatzen dugun ere, ba, ez dut gehiegi defendatu nahi. Batzutan aspertu ere egiten naiz momentu batzutan, baina ez dakit, lagun asko ditute parte hartzen eta, ba, parte ez hartzea ere, arraro geratzen zait, eta ateratzen naiz pixkat, onartu beharra daukat, ba, bueno, ba, badelako eguneko plana eta baditudelako lagunak, ba, gure konpainiekin ateratzen direnak, txilibitoa jotzen ateratzen gara hainbat musikari, eta hor ere badugu gure erronkatxoa, txilibituek ondo sona dezaten, eta baina bai, badut holako gazi gozo edo arraro xamarra den sentsazio bat egunarekin, beraz maite dut eta ez dut maite gaurko eguna, baina hemendik atera eta saiatuko gara, pausoak harrapatzen, tapatatrrn, tapatatrrn, tapatatrn, tapatatrrn, eta gaurko beroarekin txikitu ere egingo gara, noa. Bai, Zure atera goza da. Ni egia esan bastante ados nago, iristea puntu bat, eguneko puntu bat, gainera kanta berdina entzuteak denbora osoan. 20 segunduro edo 10 segunduro irauten dituen kantu bat. Lagunak eta nik beti esaten dugu dala, etxea iritsi, ohen sartu eta halare kanta entzuten jarraitzezula. Ta, Bai, bai. uf, baina aizu, bueno. Bueno, Goiurik gaur bestelako lanak izango ditu. Korporazioarekin, bere jantziak gureak baino beroagoak dira, itogarrigoak dira. Bai, bai, baina tira, ba, ikusiko dugu ea nola joaten den eguna, eta ba, pentsatu beharko dugu datozen urteetarako ere, ba, beti aipatzen zen Euskal Herrian fresko eta Euskal Herrian euri eta Euskal Herrian horrelako kontuak, eta bueno, bukatu zaigu hori. Ba, entzuleok, guk aurrera egingo dugu, Jon, hori izan zuen maite duta edo ez, ez garatuko duzu? Ez, nere maite duta da eskolarekin egiten genuenean ikuskizuna San Juanen bueltan, ba, dantzatxoa egiten genuen eta su txiki bat pizten zen eta inguruan elkartzen ginen eta abesten genuen, ba, sorginak eta lapurrak, erre, erre, horrelako kontuak. Hori da nere lehenengo oroitzapena arbasoekin konektatuta egotearena. Hor, momentu horretan, txikia nintzenean, sentitu nuen lehenengo aldiz, arbasoekin konexio bat. Nik gaurko suaren eta suaren inguruan kantatzen denaren Urdiaingo San Juaneko pieza kantatzen dute udaberriko hainbat emakumeek. Bai, badu zerbait gure iraganarekin asko konektatzen nauena, eta neurri batean, ba, santu baten izena duen festa hauetan gure izakera, euskal izakera kosmogoniko hori aldarrikatzen eta gurera ekartzen duena, eta horrek ematen dit halako poxa ere. Beraz, entzuleok, hurrengo minutuak, Pablo Zurutuzaren eskutik egingo ditugu. Jon Matute soinu teknikariarekin lehen aldiz berriro ondu duelako Pablok, eta ondoren doinuetatik haratago podcastean murgilduko gara, burutik taldeko lagunak ere gurean izango ditugulako gaur, elkarrizketa akustikoa osatzeko. Keep Calm and Bigarren Kafea. Egun on entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Jon Matute. Ba, beitu, erlazioa musikarekin, ba, nik uste dut txikitatik izan dudala, oroitzen dut, txikia nintzelarik, ba, ez dakit, 13 urte, 14 urte gehienez, nere gurasoak, iPod bat oparitu zidatela, Appleen iPod bat hola, ba, antza asko zekan, garai horretako iPhone batera, bai, taktila zan, eta bazan como azken teknologia, eta oroitzen dut nere gurasoak oparitu zidatela, eta jo, ba, hor nenbilela egun osoa trasteatzen, itunez gora, itunez behera, musika deskargatzen, aber nola sartu iPodean, ba, hori betidanik gustatu izan zait pixkat musikarekin saltseatzea, egia da, ba, garai horretan zan gehiago entzutea, ez? Ba, entzuten nun, ba, danetarik, azkenen interneten topatzen nuena eta gustatzen zitzaidana. Eta gero egia da, ba, 15, 16 urterekin hasi nintzala ja pixkat nere lehen, pausutxoak ematen DJ bezala, ez? Ba, hasi nintzen berdina, ba, oroitzen dut nere gurasoen etxean, virtual DJ softwarearekin, ba, ideiaik eduki gabe, jo, a ber hau nola funtzionatzen duen, a ber kanta hau beste batekin hasten dudanean, eta baita ere hau Audacityrekin, ba, editatzen kanta batetik bestera, eta ez dakit, holako oroitzapen politxak baditut. Oso, beraz, esango nuke hori erlazioa txikitatik izan dudala, eta gero ja, ba, 15, 16 urtekin hasi nintzela pixkat gehiago trasteatzen edo salseatzen. Eta behin trasteatzen hasita, nola sartu zinen mundu hontan? Jo, ba ez dakit zehazki nola sartu nintzen mundu honetan, bai, badakit, behin batxilergoa bukatuta, ba nengoela, jo, pixkat ni betidanik izan naiz batxilergora arte, ikasle txarra, eta jo, ez, banekin, ba hori, unibertsitatera ez nuela joan nahi, ez da ez zegoen hola, mira, ekonomia igual zeo ze hola pixkat gustatzen zitzaidan, baina gero ez zegoen fundamentuik, ikasteko, eta hoi ba, esan bezala, 15, 16 urtekin hasi nintzen ez, ba, DJ munduan eta esan, jo, ba, igual, soinuan inguruan hola zeoze ikasi dezaket. Eta orduan hasi nintzen hor pixkat investigatzen, a ber, mundu hori zer zan, ze aukera profesional zeuden, ze irtenbide profesional, eta ba, erabaki nun Iruñara jotea, Iruñako eskola batera,. 2 urtez, hor soinua ikastera, eta ba, horrela sartu nintzen mundu hontan, osea, nik uste dut izan zela pixka bat prozesu naturala, ez da, ba, hori, 16, 18 urte bitarte hortan, esatezula, jo, orain zer ingo dut unibertsitatea, grado goi maila bat, hor pixka bat zure, pentsamendu ezberdinak dituzu, ez dakizu, zalantzak dituzu, eta bueno, ba, pixka bat hori, esan nun, jo, ni soinua gustatzen zait, eta Iruñara joan nintzen, osea, holaxe izan zen. Eta noiz ohartu zinen soinu teknikariaren existentziaz? Noiz ikusi zenuen lehen aldiz soinu teknikari bat? Jo, ba, zehatz mehatz ez dakit noiz ohartu nintzen soinu teknikariaren figura existitzen zenik, baina imaginatzen dut, ba, pixka bat hori hasi nintzenen bueltaka, ba hori, soinua ikasi behar nula Iruñan, edo, bueno, edo igual pixka bat hasi nintzenen planteatzen aukera hori, ez, ba, imaginatzen dut, investigatuko nula pixka bat de, bale, eta hori ikasi eta gero zertan lan egin dezaket. Eta hori gogoratzen naiz, hasi nintzala pixka bat, uda bitarte hortan, batxilergotikan, Iruñara jun baino lehen uda bitarte hortan, ba hori, ba, parranda atatzen zara lagunekin, alde batetik bestea, juten za kontzertuta, eta hor ikusten dituzu teknikari, eta hortxe hasi nintzen, fijatzen pixka eta ber ze egiten zuten, ba, hor ikusten nituen plaza erdian, katxarro gigante batekin, eta esaten nuen, ai ama, orain nik ikasi behar diat, ze ez daukat ideiaik, hainbeste botoi, nola gogoratuko ditut nik danak, ez da pixkat, hor hasi nintzen, konturatzen, ba, figura hori existitzen zena, ezta? Ze askotan jendeak, ba, ez dakit, pentsatzen du dagoela hor karpa bat ez, plaza baten erdian kontzertua dagoen bitarten, eta ez dakit ez da, zertako da, no, ez dia fijatzen, ba, ni hortxe 17-18 urte bueltan hasi nintzen pixkat oroitzen, investigatzen ze egiten zuten, hori zuzeneko soinu teknikariak, estudioa, soinu mailak, argi mailak, hola pixkat mundu hortan barneratzen. Eta orduan erabaki zenuen zuk zeuk ere teknikari izan nahi zenuela? Jo, ba, nik esango nuke prozesu natural bat izan zala, ezta? Hori lehen aipatu dituzudan bezala, ba, hori ez nekin zer egin, azkenen erabaki nuen soinua ikastea, eta ba, horren baitan, pues, hasi nintzen, noizbehinka enpresa batekin lantxo sueltoak egiten, ja DJ bezala bai gauzatxoak egiten nituen, orduan, ez dakit noiz konturatu nintzen soinu teknikaria izan nahi nuela, baizik eta nik uste dut prozesu natural bat izan zen, ez? Ba, hori ikasi nuen eta ba, gero hasi nintzen ja mundillo hortan barneratzen. Gogoan duzu zein izan zen zuk sonorizatutako lehen kontzertua? Izan zen, Iruñan ikasten negonean, ba, lehenengo eta bigarren maila tarte hortan, uda hortan, jo nintzala soinu enpresa batekin Lezamara, eta egin gintuen Lágrimas de Sangre, Skakaitan eta Gariako 26 erromeria, uste dut. Eta noski hor ni jo nintzan esku bat botatzea, ze azkenen lehenengo mailan nekan bakarrik ina eta ez nekan ideiaik. Eta hortxe ibili nintzen, ba, eszenatokian, kableatua jartzen, mikrofonia prestatzen, eta jo, gogoratzen naiz, ni momentu horretan, jo, ba, Skakaitan, Lágrimas de Sangre eta entzuten nitula, orduan, claro, niretzako izan zen, como nere lehenengo lana, be, holako talde batzuekin egitea, niretzako, kristona izan zen. Oroitzapen polita dut egia esan. Eta garai hartan, ja giroan sartzen hasia zinela, lehen lantxoak egiten eta bar, lehen kontzertu hori berezia izango zen, baina horrez gain, bazenuen horrela ametsik, agian ba, sala edo leku konkreturen batean, plaza zehatz batean, edo talde zehatzen batekin, izan zenuen inoiz horrelako helburu zehatzik? Ba, ametsik hola zehazki ez, ez nekan, jo, hau nahi dut bai o bai, o, eta egia da, ba, jo, proiektu polit batetikan o deitzen zaituztenen, ba, jo, guai, guaia da zuretzat. Esaten duzu, jo, ze guai, proiektu hau, venga, goazen hau aurrea, ber nola ateratzegun, nondik itegun, baina ametsik, jo, ez dakit, bai gogoratzen naiz, ikusten nula pixkat, como, ez dakit, erreferente bezala esaten nuen, jo, jaialdiak, jaialdi handia, jo, ba, gustatuko litzaidake pixkat hor parte hartzea edo, baina ez dakit ametsa zan. Baizik eta igual gogo profesionalak, ametsak, ez dakit, ez daka, ez dut eduki, eta gaur egun ez daukat amets finko bat esan ez, ba, hori egin nahi dut, bero gustatuko litzaidake. egitea. Eta helburu finkorik ez dagoen bezala, badezu edo izan duzu inoiz eredurik, agian erreferenterik zure esparruan edo horrelako eredu pertsonal zehatz bat? Ba, eredu hola ez dakit. Ba, egia da, ni baino helduago diran pertsonetan fijatzen naizela, baina eredu zehatzik esango nuke ez daukadala. Azken finean, jo, ba, bai gustatzen zait ikustea eta ikastea, ez? Ba, ni baino helduagoak edo esperientzia gehiago dakaten pertsonengan, eta bueno, ba, inkluso beraiei galderak egin, pixka bat informatu beraiek ze trajektoria edo ze ibilbide dakaten egina, baina eredurik nik uste dut azkenen bai norberak bere ibilbidea dakala edo bere gauzak egin behar ditula, eta azkenen eredu bat, ba ez dakit, nek kasun behintzat ez dakat hola eredu bat esan ez pertsona bat de, jo, bea izan nahi dut handitan. Bueno, ba, nahiz eta oraindik gaztea zaren, alde batera utziko dugu zure lehen gaztaroa edo, zure gaur eguneko egunerokoan sartzeko. Ze azken batean askok ezagutzen zaitugu, bueno, urte batzuk direlako ja Euskal Herritik bueltaka zabiltzala, kontzertuak egin eta egin, talde askorekin ibili zara lanean, jaialdi askotan ikusi zaitugu, eta bereziki azken urteotan Euskal Herrian zehar, Euskal Herritik kanpo, ospe handia duten taldeekin ikusi zaitugu lanean. Jendeak ideia bat egiteko, ze talderekin ibili izan zara? Bai, egia esan urte hauetan, aukera asko eduki ditudala, talde ezberdinekin lan egiteko. Batzuekin egunerokotasunean, beste batzuekin ordezkapenak egiten. Eta esate baterako, ba, gaur egun, Sune Bengo eta Herenegun taldearekin nijoa, kontzertuta, o ahal ditudan kontzertu guztietan. Eta horretaz gain, ba, baita ere, lan egin izan dut eta lan egiten dut batzuetan, ba, ETS-rekin ordezkapen batzuk egiten, edo baita ere, ba, Beken eta Movistarrarenan EITB-entzako nahasketa zuzenean egiten, Zetakekin baita ere ibiltzen naiz mito aroetan monitore teknikari bezala, Olatz Salvadorrekin ordezkapenak egin izan ditut eta batzutan egiten ditut, Duplarekin baita ere egon izan naiz, ordezkapen dexente egiten, Jon Mailaren kantu bat garan baita ere egon naiz ordezkapenak egiten, ba, Esne Beltzan monitoretan pare bat ordezkapen egin ditut, ba, ez dakit azkenen, eta talde asko ahazten zaizkit. Azkenen, talde askorekin, Euskal Herri mailan talde askorekin, lan egiteko aukera eta zortea izan dut, eta, Euskal Herritik kanpo, ba, egia esan aitortu behar dizut, ez zaidala asko gustatzen Euskal Herritik irtetea, ezta? Ze horrek esan nahi du etxetik kanpo lo egitea, egun bat edo bi galtzea bidaiatzen, orduan hori ekiditen saiatu egiten naiz, batzutan tokatzen da, eta tokatzen da, baina bueno, ekiditzen saiatu egiten naiz. Eta, baina bueno, artista bat aipatzearren, ba, duela 2 urte esango nuke, egon nintzen ordezkapen batzuk egiten, Pasión Vega artistarekin, eta egia esan oso politxa izan zen esperientzia hori, ezta? Ze azkenen bere musika estiloa edo bere estiloa ez da, ba, Euskal Herrin ez da hain ohikoa, orduan, ba, pixkat hori ikustea, hori ikastea, ez dakit, politxa iruditu zitzaidan. Eta zure ustez, nola heldu da guzti hau? Ba, oso galdera ona, ba ez dakit. Azkenen egia da, jo, ba, beti oso saltseroa naiz zentzu horretan, beti gustatzen zait, leku batetik bestera ibiltzen, gauza berriak probatzen, eta bueno, ba, horrela sortatu da, eta egia da, ba, ez dakit, beti egon naiz, ba, proiektu bat bukatu eta esan, jo, eta orain zen, eta beste bat atera zait, edo beste leku batetik deitu naute, eta bueno, ba, holaxe sortatu da, baina nola heldu dan hau guztia, ba, egia esaten baldin badizut, ideiaik ez. Agian, entzulegoaren artean, ezagutzen ez duen baten batek pentsa lezake, soinu teknikariaren lana, Badela iristea, kableak entxufatzea, eta bueno, guzti hori polit egotea besterik gabe, ez? Soinu onaren botoia existituko balitz bezala edo. Nolakoa da talde baten prestaketa? Azkenean ez da berdina, ez dakit, Sune edo Herenegun edo Jon Maia, ez? Sonorizatzea. Nola prestatzen duzu zuk proiektu bakoitza? Jo, ba oso ezberdina da talde bakoitzaren beharrak edo zein edo zure funtzioa. Hau da, esate baterako, ba, orain Sunerekin, ba, prestaketak egin ditugu, egon ginen bi egun entsaiatzen, hasi dugu jira, eta bueno, ba, pixkanaka orain da egunerokotasuneko hobekuntza, ez da pixkat soinua landu, beraiek gustura egotea, ni gustura egotea, goazen soinutxo hau aldatzea, eta holako kontutxoak. Bestalde, ba, adibidez, Ura bere bidean bat edo Mito Aroa bat, ba, aurretikan kriston lana daka. Azkenen, ba, dana pentsatu behar da nola egin, artisten beharrak asetu behar dira, ber nola asetu, gero dago produkzio atzetikan ere bai beti, ahal den guztia, rebajatzen, ekonomikoki hitz egin da, beraz ibili behar zara hor pixkat balantza hortan. Orduan gauza bakoitzak bere behar ezberdinak ditu, eta bueno, ba, azkenen hori bai politxa da, ze ez duzu beti berdina egiten, ez, fabrika baten egon bazina bezala, baizik eta, zure lana taldearen beharretara moldatzen duzu. Eta prestaketa lanetaz ari garenean, orain denon ahotan daude makrokontzertuak, kontzertu handiak, kontzertu erraldoiak, eta bueno, hori ere lan zaila da. Izan behar du, behintzat. Zu zeu ibili izan zara monitoreetan, artistek entzuten duten horren atzean, jendeak entzuten duen horren atzean ere, mahai orokorrean, baita ere esan duzu EITB-rako grabaketa lanak egin izan dituzula, azkenean hor mila lan daude. Nola planteatzen da horrelako kontzertu erraldoi bat? Erresponsabilidade handia da, eta ez dago entsaiatzeko aukera asko. Azkenean entsaio lokalak ez dute tamaina hori, jendearen falta ez, jendeak ere hor suposatzen duena, sonorikoki. Nola prestatzen da, kontzertu erraldoi bat? Bai, joe, ba, egia da gaur egun oso modan jarri dela, oso modan dagoela, kontzertu erraldoiak egitea, ez da. Nik oroitzen dut, orain dela ez dakit, 5 ba 6 urte, joe, Bilboko Kafe Antzokia betetzea kristona zan euskal talde batentzako, eta gaur egun, ba, talde ezberdinak daude BEC bezalako, espazioak betetzen dutenak, ez da? Eta hitz egiten gaude, 14.000, 15.000 pertsonako aforoa, eta hori gutxi balitz, egun bat baino gehiago betetzen dute. Orduan, hori prestatzeko, oso ezberdina da. Azken finen pentsatu behar da, BEC bezalako espazio bat, espazio bat dagoela, baina hor bukatzen da. Hau da, hor ez dago soinu ekiporik, hor ez dago, soinu mahairik, ez dago ezer ez. Orduan, hori guztia zerotik egin behar da, eta horretarako pentsatu behar da nola egin. Hau da, ba, jakin behar dugu zenbat pertsona egongo diran, ze aurrekontu dagon, ze soinu beharrak behar diran, ez da, ba, ze soinu ekipo behar dan, ze soinu mahai behar diran, ba, kanalen arabera, musikarien arabera. Orduan, azken finen, egia da horrelako ekitaldiak gero entsaiatu behar direla. Eta claro, entsaiatzeko baita ere behar duzu leku oso handi bat, eta hori guztia dirua da. Beraz, egia da, holako ekitaldiak entsaiatu egiten direla, baina hau nere iritziz behintzat, ez, inoiz ez da nahikoa, ez da, nahiz eta bi egun egongo bagina, osea, bi aste barkatu, kontzertu bat prestatzen, niretzako ez litzake nahikoa izango. Ze azkenen, ba, beti egiten dizkigute azkeneko momentun aldaketak, eta claro, aldaketatxo txiki bat horrelako, espazio handi baten, ba, guri, kriston aldaketa ligo suposatu, ez da? Azken finen, ba, imaginatu, abeslari bat atera nahi du, publikora. Eta badugu ja prest, ba, sistema inalambrikoa area ondo heltzeko. Eta baten erabakitzen baldin badu, ba, beste alde beste batetik irtetea, ba, politxago geratuko delako kameretan edo dena delakoa, jo, ba, guri igual horrek suposatzen digu, beste ensaio gehiago, beste froga gehiago, a ber nola egiten dugun seinale inalambrikoara heltzeko, eta bar, ez da, orduan, azkenen kontzertu handiak oso erronka politak dira,. Baina baita ere responsabilitate handia da. Eta zuk zer nahiago duzu? Kontzertu handi batean lan egitea edo agian sala txikiago batean lan egitea? Jo, ba hori oso galdera ona da, eta nik askotan nere buruari egin izan diodan galdera. Kontzertu handiak edo kontzertu txikiak. Egia da, kontzertu handiak adibidez ez dala izaten eguneko lana bakarrik, baizik eta normalean entsaioagoak egiten dira, bilerak, preprodukzio bat egin behar duzu, ez da aurretiko lan bat, gero egunean dena ondo joan dadin. Eta kontzertu txikiagotan normalean ba, eguneko lana izaten da, ez da? Ba, gaur egin behar diot soinua, ba, nik zer dakit, ez dakit ze talderi. Ba, orduan da, ba, jun, si eso etxean zeoze prestatu ordenagailuan edo, jun egin eta bukatu. Baina kontzertu handiak ez, kontzertu handiak, ba, igual egun bateko kontzertu baterako, ba, behar dituzu bi asteko lan ordu guzti horiek kontzertu hori aurrera ateratzeko. Orduan, zer nahiago dudan? Ba, ez dakit, batak ditu bere alde onak eta besteak baita ere. Eta alde txarrekin berdina gertatzen da. Orduan, nik uste dut asko gustatzen zait adibidez, ba, kontzertu handitan ibiltzea, baina gero baita ere, ba, taldetxo txikiei egitea, eta ez, horrek eramaten nau pixkat baita ere nere egunerokotasunera, ez da? Oso ondo dago, ba, BEC bezalako espazio bat egitea, baina jo, ba, ez dakit, adibidez jartzearren, ba, Oiartzungo jaietan, bai oso ondo dago, hor lan egitea, ez da, ez daka, ez dira inkonpatibleak beraien artean. Bada oraindik egin ez duzun zerbait, agian etorkizunean lortu nahiko zenukeena? Jo, ba, badago hor, zeoze neure buruan, betidanik izan da jira bat egitea, ezta? Edo jira bat zer den bizitzea. Egia da, <laughs> gero ez nagoela oso seguro, gustatuko zitzaidanik. Ze azken finen, lehen esan dudan bezala, asko gustatzen zait, edo beti borrokatzen dut etxean lo egiteko, ezta? Eta, claro, jira batez hitz egiten dudanen da, ba, edo estatu mailan edo nazioartean. Eta egia da, ba, horrelako jiretan etxean gutxi egiten duzula lo. Gogoratzen naiz justo hola anekdota bat kontatzearren, pandemia hasi baino, ba, ez dakit, 2 aste, 3 aste lehenago, hortxe nenbilen enpresa batekin, artista potente batek, Europako jira uste zala egiteko. Eta ni joango nintzake, ba, soinu sistema montatzera, soinu ekipa montatzea eta Europa osotikan zehar beraiekin. Eta hortxe egon nintzen, de jo, zalantzan ite, ez dut egiten, bueno, azkenen arrazoi ezberdinengatik, ez genuen akordio hori lotu, eta hori hasi, jira hasi, eta 2 astetara edo, COVID-a etorri zen, jira kantzelatu behar izan zuten, eta hor bai egon nintzela zalantzan, baina jo, egia da beti dakadala hor gusanito bat ez, erderaz esaten bezala gusanito bat hortxe, jiran bat iteko, baina zalantza asko ditut, ea gustatuko litzaidaken edo. Eta musikarien ibilbide profesionalaz ari garela, nola ikusten duzu zuk egoera teknikariez ari garenean? Jo, ba, galdera hau oso interesagarria iruditzen zait. Ze azkenen, ba, nik uste dut, gaur egungo egoera, teknikarien egoera oro har beti, noski, gazi-gozoa dela. Zer esan nahi dudan horrekin? Gaur egun egia da, ba, teknikariok, gehien bat enpresetan dauden teknikariok edo teknikari autonomoek, ez dutela, beraien egutegia jasotzen behar dutenean, askotan ez direla deskantsuak errespetatzen, ba, ordutegi muga hori, lan ordutegi ordua gainditu egiten dala, ezta? Eta hori izango zan alde gazia, baina gozoa esango nuke, ba, pixkanaka antolatzen ari garela dela. Egia da oso zaila dela, ze azkenen. Urte askotan hartu izan duten edo hartu izan dugun dinamika moztea oso zaila dela, baina ba, esate baterako pandemia garaian sortu zan teknikariok izeneko sindikatua Euskal Autonomia Erkidego mailan, eta bueno, ba, pixkanaka pausutxoak ematen egon da, eta esate baterako maiatzak 15ean, ba, greba orokor bat deitu zuten, eta izan zen Euskal Autonomia Erkidegoan lehenengo aldia ikus-entzunezko arloan greba bat egiten zana, eta bueno, ba, egia esan arrakasta dexente izan zuen, eta ba, azken finen horren helburua da konbenio, ikus-entzunezko konbenio bat edukitzea, ezta? Ze azken finen badaude enpresa batzuk konbenio ezberdinetan ez direla guri tokatu behar zaigun konbenioa, baina claro, arazoa da, ez dagoela konbeniorik. Orduan, ba, borroka hortan gabiltza, ezta? Konbenio baten bila, ba, patronalarekin tira eta estuka, eta bueno, ba, horregatik esango nuke dala momentu gazi gozo bat gaur egungo egoera. Duina da gaur egun teknikariaren lana? Duina da, jo, ba, zer da duina, ezta? Duina da 12 orduko edo 18 orduko jornadak egitea, duina da ordutegiak ez errespetatzea, ba, zentzu horretan ez esango nuke. Egia da, ikus-entzunezko sektorean jende asko autonomoa dela, azken finen, beraiek antolatzen dira, baina zuk ez duzu esan autonomo bezala deitzen zaituzte 12 orduko jornada bat egiteko, ba, adibidez, eta esaten diozu ez, ni bakarrik 8 ordu egingo ditut. Beste 4 orduak, ba, ez dakit, beste pertsona bat bilatu beharko duzu edo dena delakoa. Ba, esango dizute, bale, ba, mila esker, erantzuteagatik, baina beste pertsona bat bilatuko dugu. Beraz, duina, ba ez nuke esango gaur egun oso duina denik. Bai espero dut pentsatzea, ba, teknikariok sindikatuaren borrokakin, eta bueno, eta beste sindikatuak, ELA, LAB, UGT, Komisiones eta uste dut badaudela bai, konbenioko mahai inguru hortan, ba, espero dut hemendikan urte gutxietara duinagoa izatea teknikarioen lana, ze nere ustez oso lan polita da, baina ezin da, ez du balio oso polita delako edozer gauza baliodunik, ez da? Azken finen, baliokidea da nere ustez, oso lan polita izatea eta lan baldintza duinak izatea. Diozun bezala antolatzen hasiak zarete eta hori beti da seinale on bat. Beraz, gu ere adi ibiliko gara zentzu horretan. Oraintxe aipatu berri duzu zuk oso lan polita dela, eta galdetu nahi nizun amaitzeko elkarrizketa pixkanaka, ea zer den zure lanetik gauzarik ederrena. Jo, ba, nik uste dut nere laneko gauza ederrena da asko gustatzen zaidala nere lana. Hau da, asko gustatzen zaidala kontzertu baten egotea eta hortan buru belarri, venga, aber zer egin dezaket, hobeto entzuteko dena edo hau aldatzeko, ez dakit, oso asko inplikatzen naiz, asko gustatzen zaidalako. Gero baita ere funtsezkoa iruditzen zait, lankideekiko harremana, ezta? Ze azkenen ordu asko sartzen ditugu batea eta gaizki ematea baldin bazea, ba, akabo. Orduan, ba hori, nik normalen saiatu egiten naiz, mundu guztiarekin ondo eramaten, eta ez dakit, ba, pixkat, gustora egoten, eta hori bai oso politxa iruditzen zait, ez? Ba, guk gure artean sortzen ditugun harremanak eta bar. Eta, ba, hirugarrenik esango nuke, oso ederra iruditzen zait baita ere, ba, proiektu berri bat egiten denean, zurekin kontatzen dutenean, ezta? Hau da, ba, egingo dugu, nik zer dakit, kontzertu berezi bat, La Kontxako hondartzan, ez dakit zerrekin. Eta jo, ba, venga, goazen Matuteri deitzea, hau egiteko. Jo, ba, hori niri oso politxa iruditzen zait, osea, uste dut, jo, oso guai iruditzen zait nire lanan, ba, holako aukerak eukitzea. Duela urte batzuk Jon gaztetxoari, edo Matu gaztetxoari, esango baliote gaur egun horrela ibiliko zela, sinistuko luke? Jo, azkenen ez dut uste dala zeoze, ez dut uste zeoze berezia lortu danik ez da gutxiagorik ere. Ez da azkenen, gauzak era ezberdin batzutan sortatzen jun dia, gauza batzuk onerako, beste batzuk txarrako, eta hoixe, azkenen, ez dakit, nik ez dakat helburu zehatzik, ez dut gauza zehatzik egiten, hau da, oso politxa dia kontzertu handik egitea, baina bai politxa da, herriko plazan kontzertutxo bat itia, ez da? Ez dakit, azkenen, ne ustez lana lana da, ez daka gehiagorik, egia da gustura egiten baldin baduzu, askoz hobe, baina nik uste dut ez dakala misterio handiagorik, orduan, jo, ze sinistuko luke, Jon gaztetxo batek, ez dakit, iteula bek bat indula, Movistarrena bat, eta ze, baina horrek ze suposatzen du, ez dakit zenbat eguneko lana, kanpoa jutia, kanpoan lo itia, pena merezi du, ez dakit, igual, duela urte batutako Jonek esango luke, jo, sartu zaitez ekonomia ikastia eta Donostiko enpresa baten lan egitezu eta asteburu libre dituzu, ezta? Azkenen ez dakit, holako gauzetan beti zalantza pixka bat eukitzet. Ea, ja saioaren amaiera iritsi da eta iritsi da beti errepikatzen dugun galdera. Zein izan da zure azken lehen aldia? Jo, nere azken lehen aldia, izan da, oso berezia izan da niretzat, ze Eneko Paez dala Iruñako musikari bat, nirekin ikasi zuela soinua. Betidanik gustatu izan zaizkio musika tradizionalarekin lotuta dauden, instrumentu arraroak. Ez da, berak berez, biolina jotzen du, baina baita ere badu, zanfoina bat, nikel arpa bat, dira pixka bat instrumentu ez hain ohikoak, ez da? Eta bere ilusioa zen, betidanik nahi zuen Iruñako Gaiarre antzokian kontzertu bat eskaintzea. Eta, jo, oroitzen dut, orain dela 4 hilabete, deitu nindula egun baten gainera, ez dakit, orain dela, bagenekan denboratxo bat hola biok elkar hitz egin gabe, eta holako baten deitu zen arratsalde baten, esanez, lortu zula, data bat Gaiarren, eta pixka bat forma ematen ari zala, kontzertu horri ez, nahi zuela pixka bat instrumentu ezberdinak edo ez hain ohikoa, hain ohikoak egotea, bodorran bat, arpa bat, holako instrumentu pixka bat ez hain ohikoak, eta hori soinu teknikari bezala, gustatuko litzaiokela ni jutia. Eta jo, adibidez horrek kriston ilusio egin zidan, ze azkenen da pertsona bat nun oso erlazio politxa egin dugun, soinu munduan, hau da, ikasten, eta erlazio hori mantendu dugu, eta jo, gero nere, profesionalki, eskatu dit laguntza, ez da, eta hori, jo, ilusio asko egin zidan, ze behatzako zan, bere ez dakit bizitzako egun garrantzitsuena, baina oso egun garrantzitsu bat, eta, ni izatea alboan, jo, niretzako oso berezia esan zen, ez da, bera ikusten hor disfrutatzen, eta niretzako kriston orea da azkenen hola, pertsona batek nigan pentsatzea holako egun berezi baten, ez dakit, ilusio asko egin zidan egia esan, oso ondo joan zan, asko gustatu zitzaidan, eta bera nik uste dut oso pozik bukatu zuela. Eta zure hurrengo lehen aldia? Ez, kontzertua, kasu honetan, eta Mito Aroa hiruz ari naiz, Zetakek egingo dituen bi kontzertutaz, San Mamesen, Bilbon, ekainaren 19 eta 20an, eta jo, hori, bai, ilusio egite dit, ze azkenen, bai, profesionalki, bai erronka politxa dala, baina ez dakit, ne kasun, bueltak ematen naiz, egun hauetan, bai, gizarte bezala, ez, euskal gizarte bezala, jo, oso politxa iruditzen zait, bi egunez, San Mames bezalako futbol zelai bat betetzea, gainera eusera guztik agortzea, euskara hutsean kantatuz, ezta? Egia da, 4 urtero behin edo bai etortzen dala Donostira, Bruce Springsteen o holakon bat, kontzertuk ematea, eta bai ematen ditu, 2 egun, 3 egun edo, baina, jo, ezin da konparatu, Bruce Springsteen. taldea, eta nire errespetu guztiak Bruce Springsteenentzako. Ba, ezin da konparatu, ingelesez kantatzen dute, ze mediatikoki ze norainoko fama dakaten, ez da, edo euskal talde bat. Eta niri oso polita iruditzen zait Lizarte bezala, ba, holako proiektuetan parte hartzea, ez da euskara hutsean, Euskal Herriko probintzia ezberdinetako jendearekin, eta bueno, ba, adibidez niri holako gauzak buelta gehiago ematen ditut, sozialki edo gizarte gisa, egiten parte hartzen dudan gauzetan, profesionalki baino, profesionalki azkenen kontzertu bat da. Hau da, gauza egia da berezia dala, gauza asko daudela eta bar, baina kontzertu bat da, joe, baina kontzertu horretan parte hartzea, danak euskeraz, bi egunez dana beteta, ez dakit. Holako gauzak hunkitu egiten naute batzuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok, faltan bota gaituzue azken minutuetan eta pentsatu duzue gu dagoeneko Tolosako kaletan barrena San Juanak ospatzen gabiltzala, baina ez, hori oraindik ez da gertatu. Hementxe gabiltza, Burutikeko lagunak ere hurbildu dira, parkatu dute, laster iritsiko dira instrumenturik gabe, ze gaur piano eta ahots giroan ariko zaizkigu, baina guk soinu proba berdin-berdin egin beharko dugu noski piano eta ahotsak sonorizatu behar direlako. Garxotun zain letonaren doinuetatik haratago tartearekin uzten zaituztegu, eta segituan hemen Burutik taldeko lagunekin izango gara zuekin. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela txoko berezi honetan doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Mac DeMarcoren Chamber of Reflection izango da. 2014garren urtean kaleratu zuen Salad Days albumetik ekarri dizuet. Esango nuke, bueno, estilo bereizgarria duela Mac DeMarcok, synth popa, indie rocka, chill wave ere deitzen zaio. Eta oso oso entzungarria den artista bada, urte luzeetan entzun dut eta diskografia ederra du beraz, kantua gustatzen bazaizue, jakin baduzuela non arakatu. Datu kurioso bezala esango dizuet, kantu honetan halako sintetizadore melodia bat entzuten dena, nahiko bereizgarria, eta interneten arakatzen egon naiz, berak egindako sintetizadore melodia bat omen da, baina berez, 1982garren urtean, Shigeo Sekito japoniarrak egin zuen melodia baten sampler, nola esan, mantxoago egindako sampler bat bezala da. Hau da, beste abesti batetik melodia bat hartu, ralentizatu, eta berak, sintetizadoreekin jotako melodia bat da. Benetan, datu kuriosoak bilatzen ibiltzen naiz, eta oso kuriosoa iruditu zait. Mac DeMarcoren musika estiloaren aurkezpen eder bat da, Chamber of Reflection hau, eta bai, badu ere psikodeliatik, eta esango dizuet halako kantuak egiten dituela, baina badituela ere kantu arinago eta ez dakit dantzagarria ote den hitza, baina bai, animatuxeagoak ere bai. Beraz, gustuko baldin baduzue, arakatu ezazue, lehen esan bezala. Hauxe da aste honetako lehen gomendioa, Mac DeMarcoren Chamber of Reflection. Hortxe entzun dugu Mac DeMarcoren Chamber of Reflection kantu puska. 10 urte atzera joango naiz, aste honetako bigarren gomendioa ekartzeko. Kings of Convenience, azken aldian izugarritan entzun dudan taldea da, hurrengo gomendioa, eta euren Miss Red kantua ekarri nahi izan dizuet. Riot on an Empty Street albumetik hartu dut, eta hauek, musika are lasaiago bat egiten dutela esango nuke. Lehenago ere ekarri izan dizuet kanturen bat, eta azken aldian maite minduta nauka bikote honek, izan ere oso musika suabe eta akustikoa egiten dute, eta ohiko elementuak erabiliz, gitarra eta ahotsak eta melodien tartekatze hori eta harmonien tartekatze hori, baina badute zerbait oso oso berezia, ez dakit arregloak diren, ez dakit han hemenka sartzen dituzten soka arregloak diren, baina halako toke sofistikatu edo moderno bat dutela iruditzen zait Kings of Convenience hauek, eta asko entzun dudan talde bada, eta gaurkoan hona ekarri nahi izan dizuet. Beraz, hementxe duzue aste honetako bigarren gomendioa, Kings of Convenienceen Miss Red. Expect me to wrap it up and keep it there. The observation I'm doing could easily be understood. A cynical demeanor, but one of us misread. What do you know? Friend is not a means you utilize to get somewhere. Somehow didn't notice friendship is an end. What do you know? It happened again. No one told me all throughout history the loneliest people were the ones who always spoke the truth, the ones who made a difference by withstanding indifference. I guess it's up to me now, should I take that risk or just smile? What do you know? It happened again. What do you know? Hortxe entzun dugu Kings of Conveniencen Miss Red kantu puska. Aste honetako hirugarren gomendioa klasiko bat izango da. Aritzen naizen Bizaldi taldean aspalditik bertsionatu dugu eta lehengoan, azken hilabeteotan edo urteetan kantatu gabe eta berriz kantatu genuen, falta botatzen nuen eta horregatik ekarri nahi izan dizuet hona bertsio originala, nola ez. The Cranberries talde ezagunaz ari naiz eta euren 1984eko No Need to Argue kantu puskaz ari naiz. Izen bereko albumetik aterata, oker ez banago, eta album horretako azken kantua da, oker ez banago. Askok Zombie kantua ezagutuko duzue, The Cranberries, mundu mailan ezagun egin zuen kantua, ez dakit horixe izan ote zen, baina mundu guztiak ezagutzen duen kantua horixe da, eta gaurkoan beste baladatxo bat ekarri nahi izan dizuet. Gainera, maitasun istorio bati modu heldu eta melankolikoan agur esaten dion letra sakona du, eta ez daukagu zertan eztabaidatu behar, hori esan nahi du kantuaren izenak, eta benetan oso oso sakona iruditzen zaidan kantu bat da, benetan berezia da melodia, eta Dolores O'Riordan ek, beste behin maisuki kantatzen duena, izugarri gustatzen zaidan kantu bat da, horregatik aukeratu genuen ere Bizaldin bertsioa egiteko, eta aste hontan kantatu dudanez, ezagutzen ez duenarentzat harribitxi hau ekarri nahi nizuen gaurkoan. Hementxe duzue The Cranberriesen No Need to Argue. But they say it'll work out fine. Hortxe entzun dugu aste honetako hirugarren gomendioa, The Cranberriesen No Need to Argue. Aste honi amaiera emateko kaina pixkat ekarri nahi izan dizuet, orain dela gutxi, pare bat egun, ez dakit bideoa atera dutelako edo zergatik, baina SSSen Zaunk kantu puska atera zait nire algoritmoan, eta izugarri gustatu zait. SSS taldea izugarria da, esango nuke gaur egun eszenan dugun talde potente eta freskoenetarikoa ere badela, eta, bueno, beraien bereizgarri den post-punk estilo ero horri jarraiki, betiko energia visceral hori erakusten dute ere kantu honetan, nola ez betiko moduan baju linea oso oso markatu eta labanen gisa sentitzen diren gitarra zorrotzekin, eta ez dakit, betiko koktela dakar SSS talde honek, eta aste honetan hiruzpalau aldiz entzun dudan kantua izan da, egokia iruditu zait, aste honi erritmoz beteta agur esateko. Beraz, hementxe duzue asteko laugarren gomendioa, SSS taldearen Zaunk kantua, eta zu entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitez eta ondo segi. Aio, aio! Eskutan bi otso, ez hurbildu gehiago, babestuta nago, dekote eskudero, kontuz que te muerdo, sa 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 sartzen zu colmillo, sendo irmo tinko, bat batean ziplo, be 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 beti legez kanpo, nahikoa hobero, pazientziarik ez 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 ez. Gogor, izaunka, etsaiak, andana, doi doi, inanka, libratu, labana. Gogor, izaunka, etsaiak, andana, doi doi, inanka, libratu, labana, na na nahi bozuz mantso, bota bi laur lego, makur poltsiko, sa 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 baina fino, azkar baina estiro, beldurtzen experto, ka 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 kartzelatuz gero, iruntze alfabeto, literatura dana jandau, jandau. Gogor, izauka, etsaia, andana, doi doi, inanka, libratu, labana. Gogor, izauka, etsaia, andana, doi doi, inanka, libratu, labana, na, na. Labana, na, na. Labana, na, na. Nire gorputza ez dut neure sentitzen, ezagutu orduko aldatzen da. Ta ze sumina, aske bizi nahi eta ezina. Agian biziko naiz bihar, baina gaur ez da inoiz bihar. Dena den, ez naiz honera etorri ipuinak kontatzera. Badakizue, magoak badaki ikuslea nora begiratu arazi. Baina sumatzen den ahotsa. Entzunez, baina sumatzen den ahotsa. Are gehiago, mila ahots gaur badaude nere alde mintzatzen, ta lotsaren tokian hazi zen fantasia. Lotsik eta errurik gabe, Euskal Gazteriaren kezkak bildu ditu burutik taldeak diskoan eta kezka horiekin terapia egitera etorri da bigarren kafera. Edo antzeko zerbait gurean ditugu, Naroa Kapon eta Jokin, ba, hiruroi ongi etorri eta egun on bigarren kafera. Egun on, mila esker. Bueno, zer moduz zaudete aspaldiko? Ongi, ongi, gogotsu ginen. Bai. Etortzeko. Pentsa, eh? Por fin, Gure entzuleak badaki Durangoko azokan egin genuela promesa hau. Bai, egia da, nintzen oroitzen. Ez dakit promesa parrandan egin genuen eta biharamunean kontatu genien entzulei, edo ze momentutan gertatu zen, baina orduztik Kaponek eta biok behin baino gehiagotan egin dugu topo, Iruñean, Bai. kontzertutan. Asko plazaratu dugu. Bai. Topatu eta gaur ez dugu itxiko, baino buruan daukagu biok. Bai, egia esan, Gero guri esaten zigun, egon naiz Asensioken. Bai, esango nuke hartzaren larrua edo saldu dugula, eskopeta bat eskutan hartzen ikasi aurretik, baina, bueno, lortu dugu. Tira, Durangon disko hau atera berri, oso gaztetxo zegoen, eta gainera bazenbiltzaten diskoaren B alde hori, nolabait han sortzen, bueno, ba, azokara hurbildu zen askok ikusiko zuen, Peiotxu hantxe lanean, eta zer ari da egiten tipo hau, performatibo ote da, ez zen performatiboa, baina era berean gaur ez da bihar, eta ez inoiz iritsiko den ere neurtu egin behar da, disko honen tempoak lausotu dira Durangotik hona, nolabait esateko. Bai, eta eskerrak, eh? Bai, ze, bueno, Durangon gure bai saldu ginen hartzan larru, eh? Egia da, bai. Eskopeta nola erabiliakin aurretik. Ez, ba, azkenen egia da, bueno, disko hau bat, egin un disko hau, ipuñak. Disko bat egutegiri seika edo, hobe esan da, egutegik harrapatu ez gintzan edo, hola, ongi esan dut? Oso ondo, bai. Oso ongi. Ba, presaka ibili ginen, eta bueno, ja kaleratu dugu, B aldea, hortxe dau, sukaldatzen, zeoze entzungai dau modu batera edo bestea, baina ofizialki ez dugu deus argitaratu, eta lasaitasun handiz hartzen nahi bai esan. Erakutsi du lan honek, igual lasaitasun hori ere, bazela bidea, akaso buruari inposatu zeniotela, ez dakit nork ezarritako beste erritmoren bat edo. Bai, ez dakit. Diskoa kaleratu genuen azken batean ni sartu nintzelako taldean eta bazegoen hor, ez? Behar bat disko bat ateratzeko, eta esan dugun bezala, ba, motibatu ginen nik uste, eta esan genuen, eta aurkezpen bira txiki bat egin genuen, eta horretan esaten genuen beti, bai, kaleratuko ditugu 5 kanta, lau. Lau, Lau, no? Bost ez ditut Lau. inoiz esan. Vale bueno, lau. Eta orduan bai ikusi genuela, ba hori, azkar egin genuela prozesu hori, eta oraintxe bertan esan genuen hartuko dugula lasaitasun gehiagokin, eta aurrera segi dezala. Eta hor zabiltzate, ui, orain bai, hor zabiltzate, nolabait, bueno, prozesu hortan, prozesu horri neurri hartzen, tempo hartzen, Peiotxurekin lanean, gauza batzuk entzuteko aukera izan da, ez bide oso, ohikoetan, nolabait esateko, baina kolorea behintzat antzematen zaio, datorren horri ere, badago beste kolore bat, eta akaso hori zen ez pixka bat hasieran buruan zenutena, eta gerora pixka bat atzeratzen joan dena edo. Bai, erritmoa aldatu zaio prozesuan. Hasi ginen bastante a tope, de hecho, Durangon egin genuena, pues da, esango nuke, bastante aurreratu genula, ez, Durangon, Bai. gero, hurrengo asteetan gainera kaina sartu genion, gainera gu Iruñean bizi garela, Iruñetik gertu Peio Gasteizen, osea, pues, Gasteizera hasi igual astelehen goiz baten, pues, horrela. Ta gero ja egia da bi abesti egin eta ja bukatu, eta igo genituenean, beste bi prozesuan daudela, baina justo Peiotxu hor, etxea aldatzen ari zela, eta, bueno, pues, hor lokartu gara Bai. pixko bat. Bueno, eta ez Peiotxu bakarrik, eh? Bueno, Pasa gu ere, ditu bai. Jo, de hecho, jo, orain biran gaudela ere, gaude beste gauza batzuekin buruan aldi berean. Asko ari zarete jotzen. Bai. Bai. Bai, hori egia Eta da. justo ere egin genituen salak izan zela ere hilabete batzuk hola nahiko estresanteak zentzu horretan, orduan egon ginen horretan pentsatzen, eta bai utzi genuela igual pixkat, geratuago. Aretoetan egindako, bueno, diskoaren aurkezpen prozesu hori, nolabait mimo handiz egindako horrek hartu du lasaitasun pixka bat kalera ateratzakoan, oholtzetara, plazetara jotzerako orduan, akaso orain Bai, bai. beste modu batera ari zarete bizitzen disko honen aurkezpen bira. Nik esango nuke orain gozatzen dugula jotzen. Bai. Osea, denboraldi hasieran justo salekin bai zela, ostra, bolo montatu berria eta defendatu behar dugu, jende honek xarrea bat patu du, ez? Azkenen. Bai, bai. Bai. Eta orain ez da ez dutela patu, baizik eta ia Ez orain patu dute tragoa. Bai, baina Ja ez diogu ezer zor. Eta guk hartua diogula ere zuzenekoari. Hori da, orain ja Bai, bai. gozatzen dugu. Ja dago dena barrenatuta, ez dakit. Asteburu hontan iritsi dira, Leioa, Sestao bezperan, San Mamesei kontraprogramazioari egin diozue. Bai. Saiatu gara, behintzat. Hortxe gaude, resistentzian. Ba, Estena txikia, eh? Leioan. Support your local artist eta bar, ba, ja, gu joan gara Bai. Bilbora. Nafar bat aizenen San Mames betetzen, hortxe Bilbo inguruango. Gazteriaren ahotsa aipatzen genuen sarrera horretan, Goiuri Ezeiza Arandiak prestatu duen sarrera horretan, hemen kredituen aitortza egingo diegu, zuek ere gero akaso norbaitik kredituen aitortza egingo diozuen bezalaxe, eta gero egingo dizuedan sarraskia, letren analisia ere Goiuri Ezeiza Arandiak prestatu du, gero ezin zuen gurekin egon, baina egin da aitortza hori gure entzuleek badakite normalean, sarraskia behintzat bere izaten dela, gaur sarrera ere bai. Baina hori galdetu nahi nizuen pixkat zer bultza duen, ze aipatu du Naroak ez, bera iritsi eta gora etorri zinetela, bazegoela disko hori egiteko gogoa, eta gaia topatu behar, eta badagoela, nolabait euskal gazteriaren kezka disko honetara ekartzetik zerbait, ez? Bai. Ba, ez dakit, esango nuke hau izan dela momentuz atera duen proiektu politikoana, edo gutxienez politika horren inplizitu daukena, incluso karatulan bertan Mikel Tristan egin zigun portadan eta diseinuan eta denetan badau, zeo zer eta ba ez dakit, nik uste ere bai badela prozesu bat pasa ginula aurreko diskotan, ba, gaztetxokoak ginen, o, bueno, ginuken Naroak oain dauken adina, eh? Ba, oire bai izan daiteke gauze bat, oain gai, ez ga intergenerazionala izatea aiatzen, baina, bueno, gaudela etapa desberdinetan eta gazteon kezka orokortu batzuk edo erakusten ditugu, ez? Bai. Eta politikan gehiago sartu ga, nik uste. Pero oso manera naturalean gainera. Bai. Oso modu Bai, osea, dela azkenean egunerokotasunean bizi ditugun gai horiek, ez? Egunerokotasuna politika da. Hori da, horregatik, osea, hori da, ez? Azkenean funtsean genuena eta horregatik atera da modu naturalean igual, ez? Ze guk, osea, badira egunero, ba, gertatzen zaizkigun gauzak eta horiek ba kantetan islatzea. 2022an hemen izan zineten, bigarren kafearen laborategian, bueno, Kapone eta Jokin hemen izan zineten. 4 urte, ja. Bai. 4 urte igaro dira, 15 segundu kaleratu zenutenetik, eta hor ere bazeuden konponente politikoak. Bai. 4 urte igaro dira, eta lan berriak jarraitzen du izaten nahiko burutiken presentziatik, Kaponen akorde horiek gauzei ematen dien nortasunetik, baina zer esango zenukete aldatu dela, bai sonidoan, bai musika egiterako modu horretan? Bastante erlaxatu gara, nik uste. Bai. Hoi da diskonen sekretua, eh? Bigarren diska hori, 15 segundo bai izan zela, como ez erakutsi nahia, baizik eta ez dakit zergatik genuen buruan rekurtso ahal genituen guztiak erabili behar genituela. Osea, igual musika aberastuko genuena bezala. Baina gero konturatu gara, rekurtsoak daudela, oso ongi daudela, baina ez direla denak aldi berean erabili behar, eta ez direla denak erabili behar. Bai. Musikalki orduan, ez dakit, joan gara igual, bueno, egia da, nik gutxienez erlaxatu naizela eta entzuten dudan musika, osea, denbora aldika, baina entzuten dudan musika da bastante, lasaiago musikalki hitz egiten, ez lasaiago tempoz, baizik eta, bai harmoniaz, bai, eta Bai, horrek konplexutasun gutxiago. Eta orduan hortik tiratu genuen azkenean nik zer entzun nahi dut, ez? O zer nahiko nuke jendeak entzutea. Osea, gehiegi pentsatzea igual ez. Konservatorioa deseraiki duzue pixkat? Bai. Bueno, hortan saiatzen ginen flipatu batzuk ginen ere, bai. Bai, hori egia da, hori egia da. Orain beste filosofia batekin, baina bai. Ze, nik uste gertatu dena dela, bai, ze, gauzen, zea, Bai, Campana de Gauss. Kanpaia, ez? Bai, Gaussen kanpaia. Ez dakit nola Ba, nik uste dut musikan asko gertatzen dela. Haste zala, hasieratik hasten za, ez, jende gutxi dauen hortan, kanpaian bekalden, ikasten eta bar, eta ez hau, ba, kadentzia plagala. Ze poliki kadentzia plagala, eta jode. Eta haste za ikasten, haste za ikasten, eta burutik hasi zen, gu gineudenen goi-goien, Bai. Pentsatzen, boa, la sexta napolitana, eta jazz harmonia konplejuak, eta ez da itzer eta fue el acorde de Navidad, esaten genion, eta holako gauzak, eta orain gaude berriz behian. Eta esaten dugu, jo, ze polita den kadentzia plagala, tío. Etxera sartu, dena ikusi eta berriz kanpoan hobe dagoela erabaki, ez? Bai. Bueno, Goiuri hemen ez dago, normalean Goiurik ematen dio nolabait saio honi, elkarrizketa akustikoetan, alerta frikia. Bai, ze, claro, ez dago, eta gu hemen hasten gara, kadentzia plagalarekin, akorde navideñoa ez dakit zein den zehazki, hori zuen barne. Maria Carey erabiltzen du, Goiuri Maria Carey asko gustatzen zaio esaterako, ves? Baina azalduko diogu entzuleari zein den kadentzia plagala. Kadentzia Hola, plagala? sinple eta errez, txispun bat egin. Txispun bezala, begira. Buah, eske hasi behar nintzen tonalitatetik, keba, keba. Baldin bauzkegu, akorde ixa batzuk erabili daitezkenak abestietan, gauza arrarorik egin gabe, direla 7, lauduna izango da lehenbizikora itzultzeko erabiliko duguna. Horrek zer esan nahi du? Batean gaudenean, bai, lehenbizikoan sentitzen gara etxean. Bai, ongi noa? Bai. Vale. Eta beste bi akorde garrantzitsuenak izango lirateke lauduna eta bostuna. Oso tipikoa da, bostunetik lehenengora joatea da txispun klasikoa. Txispun. Hori da. Eta nahi duzunean moztu, eh? Osea, Ez, oso interesgarri jartzen ari da. Eta lauduna izaten da normalean bostunaren aurretik jartzen dena, ez? Tradizionalki edo gutxienez, Trikitixan asko egiten da. Pam, tam, pam, bai, hori da. Hori da lauduna. Ba, kadentzia plagala da, laudunetik lehenbizikora joatea, bosgarrenetik pasa gabe. Eta da oso freskoa. Oso resolutiboa da, baina ez dizu jartzen bostunak eragiten dizun tentsio hori aurretik. Da pixko bat, bostuna da kontrako azerara joan eta etxera itzultzea, eta lauduna da, ba, zure espaloitik, etxe azpiko espaloitik etxera joatea. Hori da. Oso ondo da, Jokin. Buah. Etxeako. Kadentzia plagala. Burutikeko Jokinek azalduta. Tira, erlajatu zarete bea hainbat, bueno, esparrutan. Akaso, ahotsen lanketarekin hainbeste ez zarete erlajatu. Disko honek hor bueno. badauka xaltxa pixka bat. Zer diozue? Ez dakit. Igual ez zaudete ados, eh? Bai eta ez. Osea, nik esango nuke ahotsak erabili ditugula beste rekurso batzuekin. Erabili ditugu... Nik uste lekua egin diegula. Bai, hoi da, bai. Bai, ez dakit beste modu batera. Eta timbrika ere bai kontuan hartuz ez dira bakarrik ahotsak eta harmonia konpleju hori nola jantzita ez daitze, baizik eta gehiago ahotsa bakoitzarekin ze tekstura eman nahi diogun, ez? Momentu batean, igual bi pertsonek ahotsa berdina egiteak ez du testura berdina. Ez dugu zertan egin behar beti harmonia eta beti bete eta... Nik uste disko honetan asmatu dugula horrekin jokatzen. Bai, eske simplemente nik uste harmoniarekin ja eta testuralki ez dauden hainbeste gauza. Beste estimulo. Bai, hainbeste estimulo zeuden lehen, igual ahotsak ez zutela hainbestereko presentzia. Eta nik uste presentzia iguala dela, baino azkenean, ez, belarra mozten duzunean, gehiago ikusten da atzekoa, orduan. Bai. Naroa, zuk ze uste duzu? Bai, bueno, nik egia esan, lehenengo diskoan, bai, harmonia aldetik ikusten nola askoz konplexuago, igual izango da ere, ni ez naizelako kontserbatorioko, orduan iritsi naiz eta. A ber, a ber. Eta hori, baina bai, nik uste ahotsekin egin dugula lan polita, eta geratu direla, esan duena Jokinek ez, igual ahots unisono bat egiteak, bi pertsonek egiteak egiten du desberdin, eta du timbre desberdin bat. Orduan, horrekin ere jokatzea, gero ere harmoniak egin ditugu eta polita geratu dira, orduan, ez dakit, pozik ahotsen aldetik. Laster kantu bat eskatuko dizuet, ze minutuak aurrera doaz eta bi kantu egingo dituzue, beraz joan pentsatzen zein izango den lehen kantu hori. Formato berezi batean ikusiko zaituzte gaur entzulek, piano eta hiru ahotsean, baina tira, ahotsei bueltaka lanean, hirukote formatu honetan azken aldian, bueno, ikusi zaituztegu eta viralizatu zarete, eh? Ja. Igual gehiegi. Igual, ja. Bai, bai. Pixka bat, igual Orain pixkat mainstream zeaten, nahi edo ez, ez dakit. Ja, ostia, flipatu ginen. Egon zen boom. Bai. Bueno, flipatu zenuten zuek eta flipatu zuen Euskal Herriak. Bai, baina zentzu desberdinetan. Bideoa eta kantua zegoen oso guai. Baina jendea gora etorri izan ere bai, eh? Bai, bai, igual gehiegi izango nuke, baina Lortu dugu publiko konkretu bat, ez genuen orain arte, igual, Eta ze publikoa da hori? Instagrameko Heldua, tío. Bai, heldua. Publiko heldua. Publiko heldua. Instagrameko perfila selfie bat duen emakumea eta gizonak, osea, como holako perfil. Señorak eta señoroak. Urbizuren jarraitzaileak. Eske, Gorka Urbizuren jarraitzaileak, bai. Baina Instagramen, osea, flipatu genuen, osea. Gainera, eske oso... Ez que ez dakit zertarako igo genuen, ze gure plana zen igual, justo bi sala genituen, ez, Bilbo eta Totem, Bai. eta Atarrabian, eta nahi genuen pixka bat hori saldu, eta total, bideo saldu zela super ongi, baina salak ez. Ja, hori ere beste bat da, egia da. Orduan esaten zu, ostra, ez du, realitatean, osea, realitatean ez, gero ez da. Inpaktu hori ez du lortu. Ke ba, bat ere. Ja, eta egongo da jendea bideo hori elkarbanatu duena, eta gaur esaten diodana nik kaletik, jo, ba, egon dira burutikekoak bigarren kafean, eta ez duena jakingo nor zareten. No, ez dakit, Ah, bai, ez dakit seguro. iparraldeko ze herritatik, deitu gintuzten, kantaldi bat egiteko. Bai. Bai. Ai. Bai, Eta, grazia handia egite bai, TikTokeko, bueno, TikToka, por cierto, barkamena eskatuko diogu TikTokeko jarraitzaileen guztiri ze ez dakigu erabiltzen, ez dugu deus igotzen. Nik ez daukat. Nik dauket, baina eske ez dakit deus egiten. Pixkat zarete Euskal Gazteriaren kezkei disko bat egin dien boomer kuadrilla bat. Holaxe, eh? Holaxe. Hala da, hala da. Barkatu konfiantzatik eta amodiotik, baina ez, horrela laburbildu liteke. Hala da, hala da. Bai. Ez esan behar nun grazia egitela TikToken daudela komentario asko kantak eskatzen. Eta orain hau, mesedez. Oh! Bai, Claro. Ojo, cover talde bat bihurtu nahi zaituztete. Bai. Nola zen hurrengoan mina hau, ez? Edo... Hurrengoa mina hau, mesedez. Egin dezakegu noizbait, igual hurrengoan etortzen garenean. Buah, ja, pixka bat prestatu dut, baino publikoak eskatzea, eta guk hor moldatzea pixka bat, baina kapera dena, como salga. Bai, zeo Buah, ze zuzen. Nahi dugu. Nahi dugu. Ba, eman eskuek Kaponei ze berak prometitu du, nik ez. Kaponek eta biok ez dugu eskua inoiz eman gure hitzak balioa duelako. Ea! Beste gauza bada, Kostatzen da, baina. hitzaren balio hori, denbora parametroetan, ba, ipuinak bezain lauso gerta ote daiteken. Hoi da. Baina, aizue, lehenengo kantu bat eskatu behar dizuegu, ze uste dut oso polita dela, piano eta hiru ahotsetan ekarri duzuen formatua, guk dagoeneko entzuleok soinu probetan eta entzun dugu, eta ondo baderitzozue, zoazte gure set akustikora, baina zaiguzue lehenago, barkatu, zein kantu eskainiko duzuen? Pues saiatu behar gara obszenitatea jotzen. Bertsio hau berez egiten genuen disko aurkezpenean, ze esan genuen, ostia, disko aurkezteko eta 4 egunetan 6 kontzertu egiteko ezin dugu gauza handirik eraman, ez? Orduan piano bat eraman genuen, egia da Mikel Zabala gitarrakin eta gaur ezin dela etorri. Orduan, bueno, pues, a ber ze egiten dugun. Eta pandereta bat geneuken, bai, gaur ez dau panderetaik. Egia da. Hor pandereta badaukagu, baina nik badaezpada ja soinu frogak eginda ez nuke oraintxe probatuko. Beste baterako, cover jardunaldi hortarako. Ba, zoazte gure set akustikora eta segituan entzuleok, burutik, eta zein zen kantua barkatu? Obszenitatea. Obszenitatea, gure set akustikoan. Joan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, burutik eta obszenitatea. Nahi duzuenean. Mozteko jo behar banaute, nere. Esateagatik giltzapen banaute. Egia esateagatik katez lotzen banaute. Kortezaien ziltzaien itxoin begiratzen. Mila hots gaur badaude amnistia oihutzen. Kortezaien ziltzaien itxoin begiratzen. Mila hots gaur badaude bere aldez mintzatzen. Wow, zoragarria, entzuleok, datozela burutiktarrak gure entrevista set honetara oraindik beste kantu bat entzungo dugu, eguerdiko 12etara bidean garen horretan, baina sarraskiari heldu behar diogu, eta esan da bezala, berriro ere aitortza Goiuri Ezeizari egingo dioguna, berak, ondu duelako sarraskia bera, eta tira, letren inguruan galdetu behar dizuegu. Nik galdera botako dut, batzuk denentzat dira, besteak zuek aukera dezakezue, nork erantzungo dituen. Baina lehenengoak, barka iezadazue, eztarria justu xamar daukat antza, hauxe dio. Hasteko galdera orokorra. Diskoa entzunda badirudi zuen kezka nagusia, ez dela jendeak zer pentsatzen duen, baizik eta zergatik pentsatzen duen hori. Asko kezkatzen zaitue horrek? Bai. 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 Depende nor. Bai, a ber, nik uste disko honen atzean asko dauela magoa, ez, nola kontatzen du, nola engainatzen gaituzten pentsatzen duguna pentsatzeko. Edo, bueno, pentsatzen duguna, claro, gu beti konbentzitua gaude guk ez dugula gaizki pentsatzen, baina ikusita inguruan, ez, fascismoaren gorakadak, Eta diskurtso hori nola defendatzen duten, osea, sinetsi eta defendatu. Bai, bai. Bai. Bai, kezkagarria da nola iritsi gaitezken horrera. Ze esan nahi du badala jendea botere handiekin eta interes oso partikularrekin. Bai. Eta hori, osea, daudela batzuk dutena boterea eta hori, erabiltzen dutela zapaltzeko, ez? Eta egiten genuen diskoa eta gero ikusi ditugu gure egunerokotasuneko ekintzetan gertatzen dela, ez? Ez dakit, nik bizi izan dudalako orain lehen lerrotik Euskal Lekutan gertatu dena eta izan daiteke, ez dakit, adibide bat, gure diskoan islatzen den horretatik, nola komunikabidek boterea duten esateko nahi dutena, nola boteredunek nahi gaituzte konbentzitu gauzekin, pixka bat islatzen duela ere egunerokotasunean, zeharkatzen gaituzten, gauzak. Errepikatzen diren kontzeptuak daude. Tantaka abestian arauak ez gaitu egingo herri askea, Amparo Arrangoari abestian mila ukabil badaude askatasuna oihukatzen. Zuek oihutzen uste dut kantatzen duzuela, ez da? Bai, bueno, Fermin Valencia. Ferminek halaxe egiten du ez, eta pixkat kantatzen du, bai. heltzen diozue horri. Eta Ipuinak abestian aske bizi nahi eta ezina. Eta galdera Goiurik prestatu du, eta hau tranpa kabroi bada, baina zer da zuentzat askatasuna? Badakit galdera oso sakona dela, beraz, erantzun azaleko batekin, nolabait, metafisikan erori gabe ere, konformatuko naiz. Ba, nik esango nuke askatasuna niretzat behintzat dela, osea, nire ingurunean afektatu gabe, nik nire erabakiak hartzea, ez? Osea, lógicamente nik ezin dut edozein erabaki hartu, beste bati afektatzen baldin badio, baina, claro, ojalá nik erabaki ahal izatea, ez dakit, etxe bat erostea, prezio duin batekin, baina ezin dut. Esan nahi dut. Hori da, adibidez, askatasuna. Bai. Batek erantzutearekin balio du, baina, galdera ere Joan behar nintzen ja metafisikara. Galdera ere goxoki bada, beraz, nik ez dizuet, Bai, bai. ukatu nahi erantzuteko eskubidea. Niri iruditzen zait, putada bat da galdera. Ba, aurrera egingo dut bestela, nahi zuena. Ez, iruditzen zait, Osea, tramposoa da, sartu gabe metafisikatan, ze, claro, nei gazten baldin banaiz hausnartzen honen ingurun, bukatuko dut esaten hemen benetan askea dena dela ez faxista bera, baizik eta faxismoa defendatzen dun bildotxa, ez? Da pixko bat askatasuna niretzako da ez ohartzea, pentsatzea ingurukoak ez duela eragiten zure erabakitan. Ze aske izatea zentzu horretan ezinezkoa da. Osea, guztiz, niri ez zait iruditzen gutxienez posible denik. Baina bai iruditzen zait askatasun kontzeptua dagoela pixko bat hor. Gainontzekoai uko itean edo. Baina, claro, guk ezin dugu horien. Orduan ze askatasun bilatuko dugu? Ba, benetan hortara gerturatuko gaituna gu kontziente izan da nola manejatzen gaituzten. Bai, eta horretan askatasunean ez, sartzen dira klase sozialak eta gu B klasekoak, no? Izate horretan, pues ez dakit, askatasuna lortzea edo sentitzea aske garela zaila da. Eta gehiago Euskal Herriko nazio horren testuinguruan nik uste zaila dela pentsatzea. Behin hau saldutako prezioan, topatu nuen Tolosan kamarero bat, zerbitzari bat, eta pentsatu nuen konturatu nintzen, ostra, nik tipo hau 20 urte atzera ezagutu nuen, ni nerabe oso oso estimulatu da gauza asko ikasi nahian, eta bera ari zen txinera ikasten taberna batean zerbeza batekin. Eta bai, bazen taberna bat, ba, saltsa asko zuen, hau entzulei inoiz kontatu diet. Eta esan nion, Jabi, zu ez zara gogoratuko, baina behin, taberna hontan zehazki, han, plazan, eta zu bazinen txinera ikasten da, bai, bai, bueno, orain dela, eta egiten, 18, 20 urte da nik, bai, orduantxe. Eta, edo gehiago, igual, ez dakit, ez gogoratzen ondo. Eta, jo, eta eduki genuen konversazio bat, ez dut esango markatu ninduena, baina beti gogoratzen dudana, eta zuk esan zenidan, dira, askatasuna da, zuk eta biok erabakitzea, garagardo hau nork ordainduko duen. Eta, tipo bat zen hola da, fua, nere iraganeko niari pegatzen dio, ze orain ere igual esango nuke gauza bera esan zidan. Zen, bueno, ba, ez dago gaizki. Gauza asko dira askatasuna eta, bueno, akaso beste saio oso bat eskaini beharko genioke, hausnartzeari, baina gustatu zait, oreka topatu duzuela metafisiko xamar jarri eta ondo, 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 oso tamainan, aizue, ondo aizeate. Martxa hontan gehiagotan etorriko zarete. Ez esan goizegi, ez esan. Zuen letra txano ta txima, bildotxak, txatxaraka, txotxongilo pareko, badago hor aliterazioarekin jolasa, teixarekin jolasa, eta hemen prozesua nolakoa den, alegia, badakizuen zer esan nahi duzuen hasieratik eta soinu hori duten hitzen bila joaten zareten, edo nahi gabe ere gerta daitekeen, hauxe galdera. Erantzungo dut, ez. Ez que kontua, letra, hain naiz ni erabat, letrataz dielako galdera gehienak, nik Aurrera, egiten letrak. Ez naiz ongi sentitzen, botatzen do galdera behitzen zaituzte eta zuek ni behitzen nazu hola. Zenbat mitoen deseraikitzea, bajista hemen letren erantzunak ematen, eh? Hau bai, ez zuela espero, euskal eszenak, baina Bai, bai, hola, ondo. ez naueneako Ok, Bai. Ez da edonolako bajista, Jokin, baina bueno. Ez naueneako kanpoan zigarro bat erretzen, ez hori dela bajistak iteuna. Galdera, aliterazioak Ja, joan zitzen. Normalen badakit ze esan nahi duten aurretik, baino, baita ere esan nahi zot, askotan saiatzen naizela da, gauza bat gustatzen zaitena eta Porutiken letratan asko agertzen dio holako jokoak. Baino ez bada ateratzen, ez da ateratzen, eta aurrera. Esan nahi dut, ez da sekretu handirik, ez da nik nahi dut hau esan eta gaina bilatzen dut hitza, da, ez badut aurkitzen beste modu batera, eta listo. Ze ona. Ba, azken galdera, eta honek uste dut, gaur agurtzeko kantuari ere bidea emango digula. Amparo Arangoari eskaini diozue abesti bat, bueno, hartu duzue Amparo Arangoari eskainitako abesti bat, baina abesti hori, nolabait birplanteatzea ere bada uste dut omenaldi bat, entzulei zerbait kokatzearren Guardia Zibilak torturatua duela 50 urte, kantu honetan memoria dago, askatasuna, errepresioaren aurkako aldarria agertzen dira, baina eta igual orain arte erantzun dituzen gauza batzuekin lotura ere badu, zer esan nahi du Amparo Arangoaren figurak zuentzat, zer du kantatzen duzuenean, bueno, ba, ezagutu ahal izan ez duzuen, nolabait, bueno, ba, herri honen historiaren biktima horrek. Bueno, nik uste Anparaorangoa izan zela, ez, izan zela adibide bat, baina horren atzetik asko egon direla. Eta bueno, nik uste guk belaunaldi gazte bezala, ez, hartu genuela ardura moduko bat islatzeko Espainiar estatuan torturak egon direla, Espainiar poliziaren, ba hori, haien menpe egon diren horietan, pues, egon direla torturak. Eta nik uste horretan, ba, belaunaldi bezala, badugula erantzukizun bat, ba hori esateko. Eta justo, bueno, Jokinak azalduko du baino hobe, baina Amparo leitzarra zen eta berak badu horretan. Ez dakit, pisua. Nik Amparo ez nun ezagutu, eh? Baina, bueno, bai bere familia eta, bai, osea, herrikidek die. Eta, bueno, ikustezo, ba, ez dela gauze bat, ez da ere, ba, hemen, borroka egite zuena, ez, gudarik, zenbat sufritu zuen gudarik eta abar, ez, osea, hau pasatzen zen zure auzoan eta ez zuen zertan izan behar borroka hortan hanka, guztiz sartu ez euken jendeekin, hau zen euskaldunei gertatzen zitzaigun zerbait. Eta, bueno, guk ere jo ginen, zen ez jo ginen Leitzen aurkezpena Torrea tabernan, hoi zen, Amparo izandakoan etxe azpiko bajera zen, berez. Ze ona. Eta holako historiak hasteza kontatzen, eta ikustezo ingurune bai badauela jendea ezagutu dituna, torturatu izan dena, baita ere badie, ez, duela gutxi ere bai jo ginen, Nafarroako torturatuen sareak antolatu zuen ekitaldi baten, ba, Amparo eraman zuen sarekada horren, oroitza edo modun, orain dela 50 urte izan zelako. Eta, bueno, besterik gabe, eske ikustezo hortxe dauela. Generazio berrik askotan kontun ez dauzkegun gauzei diela, baina gure gurasoei, gure aituna amonai zegozkion borrokak ere bai gurekin beharra ditugula, gurek dielako, guk ere bai sufritu dezakegulako bihar. Eta arrasto horiek badaudela gugan, ez? Osea, azkenean belaunaldiz belaunaldi pasatzen dela, eta ez dela joan behar ere ez, igual aiton amonen garaietara, gurasoei galdetuta ere, haien lagunak, ez? Bai. Lagun onenak espetxean egon dira, kanpoan egon dira, ezin izan dira Euskal Herrian bizi, eta bueno, nik uste tortura den bezala beste guztia ere, aipatu beharreko zerbait dela, ze gertatzen zen orain dela gutxi arte. Ba, azalpen hauxe Fermin Valentziari gara entzuten, hari aitortza egin behar geniola, aipatu du lehen ere, eta doakiola hemen, aitortza hori. Nik galdetu behar dizuet, zein izango den gaurko saioa agurtzeko joko duzuen kantua. Ba, hain zuzen, eh? Amparo Amparo Arangoari. Arangoari. Uste dut historia azalduta dagoela, beraz, Fermini volumena jetxi eta burutik igoko diogu kasu honetan, gaurkoa agurtzeko. Entzuleok, zuek agurtu egingo zaituztegu, bihar, goizeko 10:05ean gu hementxe izango gara, bigarren kafea zuekin hartzeko prest, baina Kapon, Aroa eta Jokin mila mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, Durangoko azokan, ziurrenik desordutan, erein genuen promesa horri heltzeagatik, eta batez ere, bueno, ba, 3 urtez, 4 urte beranduago lan berri batekin, hemen egoteagatik. Datozela lan gehiago, zatoztela zuek hona, baina, esan? Nik uste, orain ekainean barkatu, orain ekainean gaudela eta abenduan izan zela, Durangoko azoka, urte erdia pasa dela, adosten ahal dugula ja Durangoko azokan, egoten bagara. Venga. Ja elkarrizketa bat, bale? Ados. Osea, 6 hilabetero. 6 hilabetero. Goizeko 5etan rugbin. Ja, gauza bat esango dizuet, hori da zerbait, igual entzulearentzat hain gustagarria izan ez daitekeena, baina nik lehen urtean momentu batzutan sentitu nuen, jo, igual parrandara mikro bat atera eta Bai, ba. lehenengo ordu horietan, igual partidaren lehen minututan. azaltzen eta Ze arriskutsua. Oso arriskutsua. Alerta frikia ordun bai egon zela. Ordun bai egon zela. Ba, entzuleok, benetan, bagoazela, hirukote mila mila esker, zoazte gure set akustikora, Zuei. eta entzungo dugu azken kantu hau. Entzuleok bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, burutik eta aipaturiko kantua, Amparo Arangoari. Nahi duzuenean hirukote. Heldu nuen kiderra, aski talentu okerraz, baina nuen kiderra. Obszenitatea batiaz jantzita bazetorren nigana, batiaz jantzia. Argitu zen guztia, ezer gutxi kasia, baina argitu zen guztia. Talotsaren tokian hasi zen fantasia, baina lotsaren tokian ezin ninduen nola. Ez ikara bildu neurrian, obszenitatea batiaz jantzita bazetorren nigana, batiaz jantzia, batiaz jantzia eta heldu da nigana, batiaz jantzia. Batiaz jantzia. Batiaz jantzia. Ba, entzuleok, hona arte, berriz ere hirukote, mila esker, eta nahi duzuen arte, zaindu asko. Keep calm and.